Simon Taska zumbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kaxuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan, giro herritarrean. Simon Taska zumbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Deika itzazu! Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera. Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzia liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo, komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak, igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pensu irinen fabrikazioa, pensu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasolia A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Dantxarinean Landibar benta eta benta peio. Merkatal zentro erosoa guzti zornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar benta, benta peio. Horren bai, horren bai.
kata, sortzi urtetan, kata, atxanoz. Demiziko, lata garrantia, bigarren garitxu apetetxea. Etorri. Lara primero. A eso es. Ahí. Ori. La misma que te llame, ¿vale? Venga. Alcha. Toca. Toca. Kanta behetzi urtekotan, eta doi baino, Ekai Etxeberria lehenbiziko, Jara, Ekai Etxeberria, lehenbizikoa, Jara Urrutia, Bigarrena, Aitor Rekalde, Hirugarrena, Atorri, Atorri, Lehenbiziko, Olaia Landalena. Bigarren, Dani Elizalde. Hirugarren, Iruri Erdoriana. Katak, hamen arrotekoetan, lehenbizikoa, Mikel Osa, bigarren Ibon Arrieta, hirugarren Eki Ekuona. Uno, pixkatu agatxe bat, baina. Lehenbizikoa, eta semedia. Venga, txaloa! Kata, handeka urtekotan, lehenbiziko, Andoni Goya, Biarren Aymar Etxeberria, Biruaren Izan Eriarte. Katak, amabi urtekota, lehenbiziko, Ema Armendia. Bigarren, Kevin Lizalde, hirugarren, Ibar San Jose. Norbena, erdikoa, kunduko txatzen dut. Baina txala taldea.
txanta nahiko urteko. Lehenbiziko, postuan, Naila Txeberria. Bigarren, Luzia Merino, hirugarren, Naila Aragoia. Venga,
bost urteko, baina, Joan Jauregi, lehenbiziko postuan, Ibai Petrena, bigarren postua, eta hirugarren Kanis Mena. Thank you.
Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzia liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo, komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak, igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.